Euskal Herrian jaietan murgilduta gaude, eta horrela izanik jaietan be, emakumeak libre kanpaina abiarazi dugu Euskal Herria Bildun. Kanpainaren helburua da, herritar oro konturatzea emakumeek eta gizonek ez dutela askatasun eta behar berdinekin jokatzen jaietan eta jai eremuetan. Eta egiazko jai parekideak eraikitzea beharrezkoa dela. Kanpaina horren aurkezpen egiten ari gara gaur, prentsaurrekoan Jasone Agirre, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak, Jone Goizelaiak, Bilboko Udaleko Euskal Herria Bilduren bozeramaleak, Idurre Bidegurenek, Euskal Herria Bilduko senatariak, eta ni neu Beailardia Bizkaiko Batzar Nagusietako Euskal Herria Bilduren bozeramaleak. Zoritzarrez, azken asteetan, hainbat eraso sexual paratu izan dituzte Euskal Herriko hainbat emakumeek herri eta hiri ezberdinetan. Salaketak tarteratu dira Barakaldon, Bilbo, Beasain, Santurtzi, Hernani, Iruñean, argi dago datuak ez direla onak. Euskal Autonomia Erkidegoan udako 3 hilabeteetan iaz 174 salaketa tarteratu ziren eta salatzen direnak eragiten dituzten erasoen gutxiengoa dela kontutan hartzen badugu, datuak jasanezinak dira. Ildo horretan, jai eremuak eta jai giroak aproposak dira sexu erasoak emoteko eta horren guztiaren inguruan kontzientzia hartzea eta egiazko jai parekideak eraikitzea ezinbestekoa da. Emakumeen eta LGTBIQ kolektiboaren aurkako edozein eraso saihesteko helburuarekin. Horrela, hauek ekiditeko, hainbat neurri proposatzen ditu Euskal Herria Bilduk. Lehenengoa, herri eta hiri guztiek izan behar dute protokolo bat. Herri eta hiri guztiek izan behar dute emakume elkarte eta mugimendu feministako kide eta berdintasun teknikariekin batera koordinatutako jaietarako indarkeria matxistari aurre egiteko protokolo bat. Protokolo horri garrantzitsua da besteak beste txosna eta gazte mugimendua atxikitzea. 2. Jaien aurretik autodefentza feminista ikastaroak antolatzea. Eraso sexistei buruzko kontzientziazio kanpainak martxan jartzea eta jaietako egitarauen eta ekintzen inguruko erabaki espazio guztietan parekidetasuna bilatzea. 3. Jaietan eta espazio ludikoetan sortzen diren jardun, portaera, bizitzeko modu ezberdinak, rolak identifikatzea eta parekidetasuna lantzeko tailerrak zein espazioak aktibatzea. 4. Jaietako ekintzak nori zuzenduta dauden, zenbateko aurrekontua dekien eta nortzuk parte hartuko duten hausnartzea. Hausnartzea beharrezkoa da eta behar izan ez gero orekatzeko irizpideak ezarri. Emakume elkarteak eta talde feministak zuzenean gonbidatu. Bilera orduak eta egunak zaindu, informazioa partekatu, jardueren formatua emakumeentzat erakargarria izan dadin sustatu, ikusarazi eta lehenetzi emakumezkoak protagonistak diren jarduerak, kultura, kirol jarduerak eta bar. Epaimai parekideak sortzen saiatu, balioa eta aitortza soziala eman gehienetan emakumeek egiten dituzten eta 2. mailakotzat hartzen diren lan guzti horiei. 5. Ezinbestekoa da jai egitarauetan eta komunikazioko materialetan mezu, irudi eta hizkuntza sexistarik ez erabiltzea. Eta gizonen eta emakumeen aniztasuna, adina, jatorria, sexu orientazioa, genero adierazpena ikustaraztea. Indarkeria matxistari aurre egiteko, neurriak martxan jarri behar diren moduan, askatasun afektibo-sexualaren kontrako indarkeriari ere aurre egin behar dotzegu. LGTBIQ kolektiboekin elkarlanean. Gogoratu gure dugu jaietan eta horien inguruan sortzen diren egoera ezberdinak, bai eta bertan ageri diren elementuak aitzakiatzat hartzen direla gertatzen diren 11 eraso sexistak eta matxistak naturalizatzeko. Testu inguru orokor honetan gure ustez jaiak dira unerik aproposena eremu hurbilean gure dugun eredua eraikitzeko. Herrikoia, parte hartzailea,
berdinzalea, librea, segurua. Bide hori lantzeko azterketa kritiko bat egin behar dugu eta horretarako aipatutako neurriak proposatzen dugu Euskal Herria Bildutik.